Esku aur zapalak bezalako ostoak dauzka pikondoak. Osto horietariko batean jartzen dut arreta. Berdeak eta grisak bat eginda. Ondoa daukan forma da, guztira edatu eta bere magalean onartzen duena. Osotasunari begira berriz. Bide alternatiboak bilatzeari buruzko alegoria irudikatzen duen fresko barrokoa dirudi. Lurrin gozoa dariona. Eta pikondoa gogoan adarretatik ibiltzen hazinaz, horrelako etxe zabal bat eraiki nahirik. Etxe zabal batean gaude, lagunok, Andreok, jaunaok, zinegotziok, irakasleok, ikasleok, neskamutilok. Bihotzez ematen dizuet ongietorria, Portugaleteko udalak Euskararen eguna dela eta antolatu duen ekitaldi xume honetara. Ongi etorriaz gain eskerrak ere ematen dizkizuet, nolabait nahi izan duzuelako gurekin egon egun honetan eta gorekin nolabait ospatu gaurko eguna. Esan bezala, ekitaldi xumea bezain samurra prestatu dugu eta bi ataletan banatuko dugu. Aurrenik, irakurri mesedez ekimena aurkeztuko dizuegu eta gero Euskararen eguneko adierazpen instituzionala irakurriko dugu. Besterik ez zaituztegu aspertuko. Halere, lehenengo eta behin, behar bezalako ongietorria eta agurra egin dezaten, hitza emango diet Mikel Torres alkateari eta Koldo Núñez Euskara zinegotzeari. Eman diezaiegun txaloa, favorez. Bueno, adizkide deok, eguerdion, Euskararen eguna abenduaren 3an ospatzen dugu beti, urte amaiera eta urte berria gertu ditugula. Eta urte berriaren atarian gaudela, ohikoa denez, urte berriko nahien zerrenda konpartitu nahi dut zuekin Euskarari dagokionez. Nahi dut Euskara elkarbizitzaren proiektu komunaren zatia izatea gure Portugaleten. Bizkuntza edukiditzeak aberastasuna dakar eta komunikazio gaitasuna handitu egiten digu. Nahi dut, beraz, hizkuntza biak kohesio eta harmoniaz bizi daizetela elkarrekin. Nahi dut, gure eredu lingustikoaren oinarrian dibertsitatearen errespetatua egotea. Helburuak direlarik, batetik datozen belaunaldiei euskararen transmisioa bermatzea eta bestetik, oraindik euskaldunak ez direnak euskarara erakarri eta hurbiltzea. Eta jakina, amaitzeko, nahi dut zuek guztiok euskararen egun zoriontsua izatea. Mila esker. Eskerrik asko alkateiduna, ongi etorria guztioi, nik zuekaz lerro batzuk partekatu nahi nituzke. Euskarak lotzen gaitu, elkartu, anaitu, aizpatu, gertutasuna sortu, tarteak amaitu. Izan nahi dugun ahura izateko gaitu. Euskaraz egiteak hori lortzen baitu. Konpartitzen dugunak aberasten gaitu. Mi esker Mikel, mi esker Koldo, oso berba ederrak esan dituzue, harmonia, anaitasuna eta berba benetan ederrak eta literarioak. Eta ondo datorkit literatura aipatzea, literaturari egingo baitiogu orain tartetxo bat. Hasi gara olerki batekin eta hemendik aurrera ere literaturaz jardungo dugu. Ikusten duzuenez, irakurri mesedez ekimena Euskal Idazleen Elkarteak antolatu du, Bizkaiko Foru Aldundia izan du laguntzailea, eta elkarlankide berriz Loraldia Festivala, Metro Bilbao, eta Portugaleteko udala besteak beste. Martxoan, Bizkaiko idazle batzuen testuak bildu zituzten, eta erakusketa batean agertu zituzten Bilboko metroan, orain Sestao eta Portugaleteko metro geltokietan ere badago irakurgai eta ikusgai.
erakusketa hori, eta horretaz gain, kutsatxo hauek prestatu dituzte eta barruan badago kuadernotxo bat Bizkaiko hainbat idazleren testuak biltzen dituena. Baina horretaz guztia, ni baino askoz hobeto mentzatuko zaizue gure gonbidatua Juan Ramadariaga, kirolaria eta idazlea, eta portugaletetarron adizkidea aspalditik gainera. Juanra, zurea da hitza. Kaixo, egun on guztioi, esan beharreko guztia Noemik esan du. Osa, ez da gizte esango duen emetik aurrera. Bai, pasaren urtean, Euskal Idazleen Elkartearen bultzadarekin eta Bizkaiko Foru Diputazioaren laguntzarekin, irakurri mesedez izeneko ekimena atera genuen, eta helburu bikoitza zuen ekimen horrek. Alde batetik, bertoko sortzaileak edo Bizkaiko idazleak herritarrengana hurbildaraztea, agertaraztea, eta bestetik Bizkaiko idazle hoien barruan zeuden edo dauden idazle hain ezagunak ez diren batzuk, plazaratzea eta nolabait gaurkotzea ere. Orduan Euskal Idazleen Elkarteak deitu zidan, aspaldian nik idatzi nuen testu oso luze bat aldizkari batean Bilboko literaturari buruzkoa, eta erabakitzuten ni pertsona honena nintzela Bizkaiko literatura hitz egiteko. Orduan zer egin nuen nik Bizkaiko idazle hoien zerrenda luzea hartu eta helburu konkretu bat edo estilo edo gai konkretu bati buruzko testuak aukeratu eta liburuska honetan plazaratu ditugu. Printzipioz, Bizkaiko Diputazioa proposatzen ziguna izan zen, idazle horiek, zen nolako irudia planteatzen zuten euren idazlanetan Bizkaiari buruzko egoera, bai soziala, ekonomikoa, gizarremanetan, geografikoa edo inkluso paisajistikoa, ez dait, okuritu zitzaigun. Orduan, idazle bakoitzak nola irudikatzen zuen Bizkaia bere testuetan, hori zati horiek hartu eta ona ekarri. Ez dakit lortu ote dugun, baina egia zan aniztasun handia dago testuotan, eta idazle piloa ekarri ditugu. 20 guztira, batzuk kanpoan gelditu dira, antologia guztietan gertatzen den bezala batzuk barruan gelditzen dira eta beste batzuk kanpoan, baina hortxe dituzue Padi Rekalde, Mirena Gurmeabe, Jon Gerediaga, adibidez Euskadi saria jaso duena, Xabier Letazeri irabazi duena, Karmele Jaiok Euskadi saria irabazi duena, orain dela gutxi, Sonia González, Barakaldoarra, asko ekarri behar genituen eta batzuk adibidez ezin izan dugu saiestu eta adibidez zerrenda horretan ere hildako poeta bi ere gaurkotu nahi izan ditugu. Bata da Santurtziarrak, Andolin Eguzkitza, 2004an sendu zitzaigun euskaltzain eta poeta handia, eta bigarrena nola ez Bilboko poeta mitikoa deitzen dana, ez da, Gabriel Aresti. Eta tartean ere, narrazioa, saiakera moduko testuak eta poemak ere topatuko dituzue. Ibile naiz egun hauetan, Sestaoko AEK eta Udal Euskaltegiko ikasleekin proiektuaz hitz egiten, irakurri ditugu zenbait poema, eta idazleen gaineko zertzedala batzuk ere banatu dizkiet. Hori izan da asmoa eta hori izango da asmoa, zuek hartu liburua, testu txikiak irakurri, eta idazle horiekin sentitzen baldin baduzue, jakinguria edo, baduzue non harakatu, baduzue non begiratu, eta testu horiekin jarraitzeko zehor, berez bada gomendioa. Idazle asko baditugu, idazle interesante asko, eta lana zuena da. Irakurri, mesedez. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Juanra. Bai, gaur Euskara ospatzeko eguna da, sorkuntza ospatzeko eguna ere bada, eta literatura plazaratzeko eguna ere bada. Orduan, opari moduan ekarri ditugun liburu hauek mesedez lagundu banatzen,
eta hartu bana. Eta Juanrak esan duen moduan gozatu literaturaz eta irakurri mesedez. Aurrera, hartu. Bai, lagundu banatzen, bai. Bai, lentasuna daukate ikaslek. Baina, espero dezagun bana egotea bentsat. Guztientzako bana. Miren agur, ohar laburrak. Hiria handia da, haurtzoen gainera abaildutako itzalak bezain bestekoa. Austerrea dirudi pobreen azalak, kale zokoetan kokoriko daudenean. Hormatzoriak dituzte jagole, parkeko estatuen zorbaldetatik. Hiria handiegia da, txatarrasko itsaso bat, talka eta talka. Portugalete ere hiri handia da, Bizkaiko hiri apurretako bat eta handienetako bat ere bai. Eta hiri gizara, udalerri gizara, egindu bat, hain zuzen ere, gaurko eguneko, Euskararen nazioarteko eguneko adierazpen instituzionalarekin. Ekitaldi xume honen bigarren zatia beraz, irakurri egingo dugu. Hasiko gara, aurrera. Inoiz inor pentsatuko ez zuken eranjo gaitu gaitzak. Beste horren beste, gaitzaren ondorioek. Mundu zoa, gizarte guztiak, egitura guztiak, pertsona guztiak jarri gaitu, geure benetako neurriaren aurrean, buruz buru. Kupidari gabe, utzi du agerian ahaztu nahi genukeen zerbait. Zaurgarriak gara, zaurituta gaude. Erantzukizunaren bidetik heldu diogu erronkari, denon indarrak batuz. Bai, baitakigu ez dagoela beste irten biderik. Euskararen hiztun elkarteek ere sufritu du pandemiaren eragina, bereziki erabilera mailan. Zentzu horretan, erakunde publikoen konpromisoa, sendoa eta egindako lan handia izanagatik ere, ezin izan diogu nahi bezala erantzun. Euskaldunok baina, ezin dugu ahaztu badela funtsezko ekarpen bat. Gizarte alegin itzel eta miresgarri horren osagai ezinbestekoa eta geure esku soilik dagoena. Euskarak egin behar diogu mundu mailako krisiari. Euskaraz egin behar dugu ilunpetik argira eramago gaituen bidea. Euskaraz sendatuko gara. Euskaraz sendatuko dugu gure gizartea. Euskaraz besartako ditugu mundu osoko gizakiak, bat garelako, euskaraz bat mundu osoarekin. Horixe da euskaldunok, neurri batean edo bestean euskaraz bizi garen munduko herritarrok. Alegia, euskara gero eta gehiago, gehiagorekin eta gehiagotan erabiliz gisa garapenari egiten diogun ekarria. Gizarte kudeaketa aurreratuari gaineratzen diogun balio erantzia. Banaka heltzen diogu, jakina, euskaraz gero eta gehiago bizitzeko konpromisoari. Nahitaezko zutabea baita norberaren egina alori edozein aurrera bidetan. Oso bereziki gizarte prozesu konplexutan. Eta horixe da euskara biziberritzea helburu duena ere, gizarte konplexu bat. Gizarte prozesu konplexu bat, barkatu. Ertz eta osagai ugari dituena.
Ongi asko dakigu hori mundu osoko euskaldunok. Badakigu, besteak beste, euskaldunok euskararen hiztun elkartea osatzen dugula. Eta euskaraldian norberaren erabakimenetik abiatzen dela euskara gehiagoarekin eta gehiagotan erabiltzerakoan inguruan hainbatetan sortzen zaizkigun oztopoak gainditzeko bulkada. Baina badakigu, era berean, ezinbestekoa dugula elkarrengan abiltzen gaituen bulkada ere. Norabide biko vektoria baita euskara, eta euskaldunok lotzen gaituena. Euskarak herri egiten gaitu. Euskal hiztunon komunitateak egiten du euskara orainaren eta etorkizunaren hizkuntza. Bide horretatik, heldu zaizkio beti euskarari aurrera pauso beginenak. Norberaren eta gizartearen konpromisoak sendo uztartzetik. Unean, uneko berri zenei euskaraz erantzuteko erabaki sendotik. Etorkizunerako bidea euskaraz olatzeko euskal instituzioak, gizarteak eta gutariko bakoitzak egindakotik. Euskaraldiak eskaintzen digu aurten berriz ere zailtasunak aukera bilakatzeko abagunea, krisia aukera bihurtzeko lanabeza, ingurumari aldrebezean dator, ez bairik gabe aurtengoa, eta horrek areagotu egingo du guztion eta bakoitzaren konpromisoaren balioa, administrazio eta erakunde publikoena barne. Aurtengoan, balio berezi batez apainduko da ahoabizi, belarriaprest eta bihotzak hartzu dugun guztion ekimena. Aurtengoan, inoiz baino erabakigarriagoa izango da euskararekiko gertutasunezko keinu praktiko oro, euskal hiztunongandik zein euskararen zabalkundean erdaretatik lagundu nahi dutenengandik datorrela ere. Esan nahi berezi batez jantziko da urten. Ezinbestez, euskara gehiagorekin eta gehiagotan erabiltzeko ahalegina. Egokitu zaigun ataka larritik ateratzeko erabakiari. Euskaraz ateratzearen ezinbestekotasuna erantziko diogu. Euskal hiztun naiz, euskararen lagun orok. Izan ere, bagenekien euskaraz etorrela geroa, euskeraz ere mintxo dela etorkizuna, eta aurten beste zerbait ikasi dugu. Egoera zaietatik ateratzeko egin ahalean lagungarri dugu euskara, bide lagun ezinbestekoa. Krisialditik sendoago ateratzea helburu dugun honetan, erabili dezagun euskara ere aurre egiteko lanabez gisa. Euskeraz bizi berretu behar dugulako gure gizartea. Euskararen ahotsa zor diogulako munduari. Euskaraz garelako mundu herritar, eta euskara aurreria dalako. Mila esker guztioi irakurtzagatik eta 2000 edo 3000 esker ikaslei irakurtzagatik. Gaur abenduaren 3 da, bihar abenduaren 4, noski, eta bihar zer gertatuko da, bukatuko dala aurtengo euskaraldia. Portugaletek gogotsu hartu du parte euskaraldian. 100 arigune osatu dugu, 1000 belarriprest eta ahobizik eman dute izena norbanako moduan parte hartzeko, eta horrezegatik, Portugaletetar guztiai eskerrak eman nahian edo, gaur berton euskaraldiaren koordinazio nagusitik jaso dugun testu polit bat irakurri nahi izan dugu ekitaldi honetan. Karmele Amezaga lankideak irakurriko du. Aurrera, Karmele.
euskeraren eguna da abenduaren 3, euskeraren eguna da abenduaren 4, eta euskarak 365 egun izan ditzan ari gara milaka lagun, pertsonala bezain kolektiboa den, kolektiboa bezain pertsonala den ariketa egiten. Euskaraz bizitzea eguneroko ariketa baita. Ekinez aldatzen dira ohiturak. Hizkuntzari eutsiz apurtzen ditugu inertziak. Euskara jasoz zabaltzen dizkiogu ateak hizkuntzari. 11 eta 15, 26. 2 urteko epean, masiboki eta Euskal Herri osoan 26 egunez egin dugu ariketa. Eta gehiago beharko ditugu bai, euskararen maratoia luzea baita. Gaizto batek kolpatu gaitu guztiok. Ikasi dugu harremanak ez direla soilik aurrez aurre gertatzen. Makinekin ere aspaldi komunikatzen ginela. Etxean eta etxetik ere hizkuntza barreiatzen dugula. Ikusi dugu ilusioz osatutako hainbat arigunek ezin izan duela normaltasunez aritu. Gogoan izan ditugu ateak ezin zabaldu egon diren taberna, denda, dantza edo musika taldeak. Zorretan gaude haiekin, euskaraldi bat zor diegu. Gaurtik aurrera ere, gehiagorekin, gehiagotan jarraituko dugu inertziak apurtzen. Egunean, 24 orduz, astean, 7 egunez. Euskarak 365 egun ditu eta. Hogeigarren segundoan konturatu naiz zeu zarela. Lehenago, kantoi bat, itxalbi eta angelo zuzenaren barruan gorputxak harrapatuta. Haragi zatibik egiten duten zutabe bat, gero, isiltasun zikin bat eta orbana. Pos, pausa, atzerantz. Haragi zatibik egiten duten zutabe bat. 100 pultsazio minutuko. Isiltasun zikinago bat, 200 pultsazio eta orbana. Lepoan, pos, pausa. Zure orbana, zure lepoan, 20. segundoan. Play. Play eta off. Game over. Agur, bukatu da aurtengo euskararen eguneko ekitaldia. Espero dezagun datorren urtekoa, aurtengo euskaraldiaren leloak dioen bezala, gehiagorekin, gehiagotan ospatu alizatea. Horren bitartean, tartean daukagun urtebete honetan ere ospatu euskara eta ospatu literatura, gehiagotan eta gehiagorekin. Hurrengora arte, mila esker, aio.